Bueno, Pantojakin ez dakazu zer ikusi gan, ez da? Ez, berez ez. Bere esaldi Berez, zergatik batekin nola bai. berez? Bai, azaldu ingo izut, azaldu ingo izut. Bota. A ber, ni beti izan naiz oso, nik uste izan behar dara pixka txula eta hola. Bai. Orduan, ni nire lagunei beti esaten nien, ba igual, mutil batekin, zeuden drama bat eukitzen, eta hola, eta ba nik beti esaten nien, zuk euki beharra eukezuna da aktitud Pantoja. Osa, dientes, que es lo que les jode. Orduan, pues, juten izan beti hola, en plan, alti bajuteko. Osa, tipo hortio pasatzen bada, pues, txika, zu gehiago. Eta hori zan, pues, nire esaldia, eta orduan, pues, hortik atea zan Orduan aktitud Pantoja. pixkat badaka. Eza bere fana naizelako, eta hola, baizik, eta bere jarrera, folklorika baten jarrera asko gustatzen zait. Ni oso folklorika naiz, Oso folklorika, osea, nire etxen lajatan situatzen ondakan nigan da zuri. Baina, bueno. Zu filtroi gabea saltzezea, ez da? Zean bezala, ez da? Bai, eske, bakizu zendan nire sekretue, ezakatela ridikuloa egiteko inungo beldurrik. Claro. Lotza, lapurtzeko, behar da. Claro, Gainditzako, total. aurrea. Bai. Eta, zu gusten dezu gainean, jendiak filtro gehiegi eta posturio gehiegi erabiltzen dula ere bai sare sozialetan. Nik uste dut, bira, horre esan behar duket, Euskaldunen alde gauza bat, iruditzen zaitela, Euskal sortzaileak naturaztasun handiko pertsonak diela, Egia da, adibidez, Estatu Espainiarren edo Amerikanok eta hola, bai duela, irudia askoz gehiago zaintzen du eta pixkat diala plazentak, basikak eta hola. Baina, esan beharra dauket, Euskal Herrian, aizu jende nahiko autentikoa. Plazenta hori ez dut ulertu, zer da hori zehazki? Plazenta da, persona bat... Plazenta ez alda emakumeak dakaz, umea azten dan lekua. Baina da, izateko forma bat. Izateko forma da? Bai, esateko persona bat denen oso planoa, oso basika. Personalidadik ezaken jendea. Vale. Eske bak ez uste pasatzea, nik uste dut, zure personalidadea ez baldin badaldatu irugarren DBH-etik eta zure glow-up handina izan baldin bada irugarren DBH txika, pues gelditzen zea plazenta eta ezakezu ezer gehiago eskentzeik. Osa, auki berdiana da, eskolan trauma asko, izan rara bat, eta ero ja hortigoa. Zuk eukituzu ikastolan ere bai traumak eta momentu txarra pasa dituzu? Kristonak! Bai, Bai, ni beti izan naiz pringada bat eskolan, baina oain esaten dut, eskerrak pringada bat izan naizela, pues que oain gaur egun ezingo nuke asumitu, izana bat, adibidez, pertsona hori, popularetako bat, emango zitzen kriston lotxa, berkorek esan nahi du naizela kriston plazenta. Eta beti izan naizen rarita bat, pues bira, pues hemen txenao.